Erailketa matxista bat jazo da gaualdean Bilboko Santutxo auzoan. 34 urteko gizonezko batek bere bikotekidea hildu eta horren ostean atxilotu du ertzaintzak. 31 urte zituen emakumeak eta elkarretaratzea antolatu du eguerdiko 12etan Bilboko udalak hilketa hau gaitzesteko. Indarkeria matxista oinarri duela konfirmaturiko bigarren erailketa litzateke hau Euskal Herrian 2024an. Eguerdion. Imanol Pradales EAEko lehendakariak itun ekonomikoaren aldebikotasuna aldarrikatu zuen atzo gauzatutako Forum Europaren ekitaldian. Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako gobernuaren arteko elkarlan berbera eskatu zuen Pradalesek itun politiko berria gauzatu ahal izateko. Bai, nik uste dut itun politiko berriak eskatzen duela aldebikotasuna eta horren bermea. Eta hor daukagun adibiderik eta onena da gure itun ekonomikoa. Itun ekonomikoak bere baitan hartzen dituelako ezaugarri horiek, eta nire ustetan horiek dira oinarri sendoak itun politiko berria planteatzen. Euskarazko adimen artifizialak badu eredu neuronal berria. Oraik, euskara idatzia ulertu eta sortzea erraztuko duen diseinua aurkeztu berri du. Antzerako sistemen artean, eredu aurreratuena da eta modu librean eskuratzeko aukera egongo da. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Aldebikotasuna aldarrikatu zuen atzo Imanol Pradalesek itun politiko berria gauzatzeko hizpide gisa. Forum Europaren ekitaldi batean, lehendakari gisa parte hartu zuen lehenbizikoz Pradalesek, eta EAEko itun ekonomikoa adibidetzat jarri zuen Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak elkarlanean aritzean lortu ditzaketen emaitzak irudikatzeko. Bai, nik uste dut itun politiko berriak eskatzen duela aldebikotasuna eta horren bermea. Eta hor daukagun adibiderik eta onena da gure itun ekonomikoa. Itun ekonomikoak bere baitan hartzen dituelako ezaugarri horiek, eta nire ustetan horiek dira oinarri sendoak itun politiko berria planteatzen. Alik eta laizterren, ze bada garaia abiadura handiko trena Euskadin egoteko eta Euskadi konetatuta egoteko, bai Espainiarekin eta bai Frantziarekin. Eta oso garrantzitsua da trena lehenbailen Euskadira heltzea, eta horrek eskatzen du ministeritzatik Espainiako gobernuek prozesua askartzea. Euskadiren eraldaketa teknologiko eta industrialean jauzi kualitatibo bat eman behar dugu. Eta orain egin behar dugu. Etorkizuneko industriaren trena hemen dago. Atzo ospatu zen Katalunian Dia da eguna. Euskal Alderdi Abertzaleek, bai EH Bilduk eta baita EAJak ere, ordezkariak bidali zituzten eta gauzatu ziren hainbat ekitalditan parte hartzeko aukera izan zuten. Gure alkartasuna erakustera etorri gara Junsen lagunekin, eta gu beti egongo gara Kataluniak bere erabakiak hartu dagia zan askatasun osoz gure herriarentzako, gure aberriarentzako, euskadirentzako gura dugun legez.
gure babes eta elkartasun zintzoena adierazi nahi diegu gure lagun eta lankide katalanei. Badakigu sufrimendu handiko garaiak izan direla, badakigu independentismoaren jasarpenetik eratorritako ondorioak zeintzuk izan diren, eta honen aurrean gure elkartasun eta simpatia guztia erakutsi nahi izan diegu, orain arte erakutsi dugun moduan. Polemika murgilduta dabil Zizur herriko festak abiatu berritan. Hainbat margoketa egin zituzten astearte gauean, Geroa Baiko Andoni Serrano herriko alkatearen eta zinegotzi baten aurka. Alkateak pintaden berri eman zuen X sare sozialean eta hainbat alderdik pintada hauek gaitzetsi dituzte. Gainera, alkateak irainak salatu ditu bideo baten bitartez. Atzo ziren astekoak jaiak eta gertatutakoaren ondorioz, udaltzaingoak txosnaguneko pankarta guztiak kendu ditu. Txupinazoan, Zizurko txosnagunen antolatzaileek egoera salatu zuten. Gaur 26 urte sinatu zuten hainbat alderdi politiko eta eragilek Lizarrako akordioa, ondoren Donibane Garazin berretsi zena. Ipar Irlandako bake prozesua eredu gisa harturik, Euskal Herrian gatazka politikoa bide beretik konpondu ahal izatea bideratzea zuen helburu. 1988ko irailaren 16an, etak suetena iragarri zuen. 1989ko azarora arte soilik iraun bazuen ere. Euskal Herrian demokrazia sakondu behar duela, hau da, Euskal Herriaren etorkizuna nolakoa izango den Euskal Herritarrek beren hitzaren bitartez adierazi behar dutela. Euskal Herriak hitza eta erabakia izan behar du. Hilketa matxista batek ilunduta argitu du egunak gaurkoan Euskal Herrian. Izan ere, 34 urteko gizonezko batek 31 urteko bere bikotea eraildu ustez gaualdean Bilbon. Xabi Alok dauka informazio gehiago. Bilboko udalak elkarretaratzea deitu du bart gertatutako eraso matxista salatzeko eta gaitzesteko, eta bertan izan dira hainbat erakundetako ordezkariak eta baita alderdi politikoetako ordezkariak ere. Nahiko nuke adieraztea neure sumidura sakonagoa eta baita ere neure gaitzespen irmoa. Gaur goizean, Santutxo auzoan gertatu den hilketaren kontra. Portaera hauek erakusten dute gizartean dugun arazo bat, gizarte patriarkal honetan badugula oraindik ere asko egiteko, eta hauek bidira oso elementu adierazgarriak erakusten dutenak, baina da egunero, egiten gertatzen diren gertaeren erakusle. Hilketa hau gaitzesti, gure elkartasunik beroena emakume erail honen familiarentzat eta lagunentzat, bertokoentzat, gertukoentzat. Uste dugu, oraintxe bertan ditugun zenbakiak biolentzia matxistaren inguruan jasanezinak dira eta horren aurrean gure konpromisorik sendoena. Gure pentsamendua eta euskal gizarte osoarena biktimaren familiarekin eta lagunekin dago. Gizarte gisa, elkarrekin eta atsedenik gabe lanean jarraitzeko erantzunkizuna dugu indarkeria matxista desagerrarazteko eta emakumeak bildurri gabe bizi ahal izango diren etorkizuna eraikitzeko. Eta euskarak eredu neuronal berria dauka. Llama EUS 8B izena dauka, oraik diseinatu eta sortutako proiektuak. Hizkuntza idatzia ulertu eta sortzea eskatzen duten sistemak errazago garatu ahal izatea du helburu eta modu librean eskuratu ahal izango da.
Arabako Ilarduia herriko Laleze gaztandegia gailendu zen atzo Ordiziako Idiazabal gaztaleiaketan. Bigarren saria dute aurtengoa Eli Gorrotxategi eta Jose Mari Jauregik. 2022ko edizioa ere irabazi baitzuten. Ordizian 51. ardilatxa edo Karrantzako ardiaren esne gordina zahartzainek egindako gaztaren lehiaketa jokatu da. Aurtengoan 27 izan dira lehiaketara aurkeztu diren gaztak. Lehen sailkatuetatik 4 gazta ketuak izan dira eta bakarrak ketu gabea. Bada Laleze gaztandegia izan da garaia. Eli Gorrotxategi Beasaindarrak eta Jose Mari Jauregi Lazkaotarra sortu zuten Laleze gaztandegia. Eta gaur egun seme-alaben laguntzarekin dihardute hartzaintza eta gaztagintza lanean. San Jose egunean egindako gazta hautatu dute lehiaketarako. Zeune bera Jose Mari da eta egun hartan egin genuen. Kasualidadea. Kasualidadea. Baino zegoen oso borobila. Zapore aldetikan. Baino niretzat honena tekstura zen. Eta tekstura hori landu egiten zon zapore hori mantentzeko gero. Eta erabaki genuen, semegatik erabaki genuen ketuta ekartzea. Eta, asmatu dugu eta hemen gaude. 2022an ere irabazi zuten lehen saria eta horren bestez datorren urtetik aurrera Kutxaren urrezko garaikurra irabazteko hautagai izango dira. Aramazigu 27 urte Ordiziko azoka eta Ordiziko txapelketa parte hartzen. Eta jarraituko gara. Ez bakarrik urrezko kutxa lortzeko, baizik bezero asko eta lagun asko ditugu hemen, egun oso pozgarria da eta lagunekin egoteko ere merezi du etortzea. Gustura jaso dute saria eta lagunekin eta familiarekin ospatuko dutela esan dute. Bigarren saria Kortaria gaztandegiak irabazi du eta 3. postua Ondarre gaztandegiarentzat izan da. 4. eta 5. postuak berriz Egozkoeko Loperenak eta Abadiñoko Urien gaztandegiak lortu dituzte. Behin irabazlearen izena jakin bezain lasterren kanta hasi da eta gazta erdia 5.000 euroan erosi du Egoitza Usurbilen duen komertzial azko gastronomia eta banaketa enpresak. Jose Marrekena ordiziarra izan da enpresaren izenean enkantean parte hartu duena, eta ordiziar bezala ilusio berezia egiten diola azaldu du. Ordiziako gaztaleiak eta beti da berezia eta aurten ere asko gerturatu dira Betialai pilotalekura txapelketa jarraitzera. Atzokoa egun berezia izan zen Ordizian. Izan ere, urtero Euskal Jaietan ospatu ohi den azoka berezia gauzatu zen. Animalia, fruta, barazki eta beste hainbat produktuz gozatzeko aukera izan zuten herritar eta bisitariek. Iraiaren 7an hasi eta 15 arte Euskal Jaiak ospatzen ari dira Ordizian. Aurreko urteetan bezala egitaragoa oparo ari da izaten, baina egunik bereziena asteazkenekoa, azoka bereziarekin. Euskal Jaiak dira, gure tradizioari usten diogu, baina gure sustraiei ere bai, ez? Eta bada, erakusleioa aparta, orokorren Gipuzkoako lehen sektorea nekazaritza abeltzaintzaren onena erakusteko, ez? Goiz osoan zeharrera guztietako lehiaketak eta erakusketak antolatu dira. Fruitu eta barazki lehiaketa, Euskal Oioaren lehiaketa erakusketak, Gipuzkoako Pirinear arrazako Behiazinda lehiaketa eta plaza nagusian astero posta jartzen duten baserritarren aipamen berezia. Simon Pedro Aizpuru Errezilgo sagarreko izlarekin izan gara 3. postua irabazi du. Aurtengo guztan nola joan den esan digu. Lora asko eguntzan, baino errezila bintzak utxi xamar. Gorrik eta bide xente, baino errezila gutxi. Era berean alaz nintxauspe fruitu eta barazki ekoizleak esan digu urte zaila izaten ari dela. Aurtengo guzta, egia esan nahiko pixka zaila izaten nahi da, batez ere barazkitan da pixka zaila izaten nahi da, udaberria arraro xamarra egin du, uztailene batzutan kasik ematezun martxua zala, eta udarako produktua nahi dugu jende guztiek, normala danez, oen hori berdalako, baina udarako produktua dantzako, kalabazinak gure kasuen normalian gauza bat asko ematen duna dela, kostatzen nahi zaio lore arrasko, baina eme gutxi, eta emeak hartzeu azkenian frutua, eta horren pixka aida izaten, pixka zaila egia esan. Ordiziako asteroko azoka jende ugari erakarri ohi du, azoka berezi honek are gehiago. Gaur euki eta aukera lehenengo aldizola aspaldiko partez etortzeko, eta goizago etorri eta lasai puestok eta ikustea. Bai gaztana nola idin antolatzen, oantxe hemen baserritarrak eta ikusi, oso giro hona dator.
ikusten da euskal giroa, eta hori, guk hori bultzatu behar dugu. Baina ez bertakoak bakarrik, kanpotarrak eta euskaldun berriak ere bai, izan ere Maizpideko ikaslekin topo egin dugu. Maizpideren filosofian edo euskara erakusteaz aparte, euskarari dagokion kultura eta murgilduta dauden kultura hori erakustea ere, bada orduan, gaur aprobetxatuta Ordizian dugun azoka hau, aprobetxatu bertara etorri eta ikusi dezatela euskaraz hitz egiteaz gain zer daukan euskal kulturak. Eta egia esan oso gustura, beraiei asko gustatzen zaien zerbait da, euskaldun zaharrekin hitz egin eta gustuko duten zerbait izaten dau. Giro aparta izan da gaurkoan, baina gogoratu asteazkenero baserritarrak garaiko produktuekin izaten direla Ordiziako azokan, zuzeneko salmentan. Arabako ardogintza krisian murgilduta dagoela, ohartarazi du Abrak sektorea kontrolatzen duen elkarteak. Beraz, 2015 geroztik, 86 upeltegi desagertu direla eta 700 langileren kaleratzea surtatu dela jakinarazi du. Egoeraz bideratzeko asmoz, Arabako ardoen berezitasuna azpimarratuko duen marka kolektibo pribatu bat jarriko dute martxan. Abra Arabako Herriosako upeltegien elkarteak, Arabako mahastizaintza eta ardogintza sektoreak hainbat hamarkadetan izan duen krisi larrienetako bati aurre egingo diola ohartarazi du. Elkartearen hitzetan belaunaldien arteko errelebo faltak eta produktuaren errentagarritasun eskasak eragindu krisi hau. Ekoizleek Guardian egindako agerraldian adierazi dutenez 2015-etik 2023-ra 86 upeltegik itxi behar izan dute 700 langile inguru lanik gabe utziz. Mahatxaren eta ardoaren prezioen beherakadak eta ekoizpen kostuen gorakadak etekinak drastikoki murriztu dituela adierazi du Arabako Herriosako upeltegien elkarteak. Familia upeltegiak desabantaila handian utziz ekoizle handien aurrean. Produktuak merkaturatzeko arazoak ere azpimarratu ditu elkarteak. Izan ere, nahitaezkoa ikusten dute jatorri deitura ezberdinen arteko bereizte handiago bat. Honen aurrean, Arabako Herriosako upeltegien elkarteak kanpaina bat abiaraziko du irailaren 25ean. Marka kolektibo pribatu batekin, Arabako ardoen berezitasuna eta kalitatea nabarmentzeko. Merkatu globalean ereizketa hobea ziurtatzeko helburuarekin. Bestalde, Abrak sektorearen biziraupena bermatzeko neurri estrategikoak eskatu ditu. Gazteen prestakuntzaren eta enpleguaren sustaketaren bidez eta eskualdeko upeltegiei laguntza sendoagoa emanez. Siemens Gamesak ez du oraindik argitu zenbat langile kaleratuko dituen Euskal Herrian. Sindikatuekin izandako bileran, enpresak ez du zehaztu martxan jarri nahi duen enplegu erregulazio espedienteak nola eragingo duen Euskal Lurretan. Espainiar estatuan ordea, 220 pertsona kaleratzea aurre ikusi du. Siemens Gamesak oraindik ez du daturik eman Euskal Herrian zenbat langile kaleratuko diren jakiteko. Zuzendaritza eta ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen arteko azken bileran enpresak ez du xehetasunik eman abiatu nahi duen enplegu espediente erregulatzailearen inguruan. Hurrengo bilera irailaren 24an izango da, ustez Zamudioko egoitza nagusian. Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko 430 bulego langile kaleratu nahi ditu Siemens Gamesak. Euskal Herrian egun 2100 langilek dihardute bulegoetan. 1600 Eguesibarren, Nafarroan eta 500 Zamudion, Bizkaian. Bileran, enpresak adierazi du kaleratutako langileak birkokatzeko asmoa duela. Hala ere, ez du non edo nola zehaztu. Ela sindikatuak adierazi du ez duela kaleratze bakar bat onartuko. Enpresan ez dagoela inor soberan babesten dute. Izan ere, sindikatuaren esanetan, Siemens Energy enpresako jabeak langileak behar dituela publikoki adierazi du. Gainera, elak gogorarazi du, naiz eta Siemens Gamesak galera handiak izan dituen, Siemens Energyk irabaziak izan dituela. Siemens Gamesak izan dituen galerak,
4 isa eta 5 isa turbinekin izandako arazo teknikoengatik izan dira besteak beste. Hala ere, enpresak adierazi du dagoeneko 4 isa turbinan izandako arazoa konponduta dagoela eta hauek berriz merkaturatzeko prest daudela. Nazioartean, Alberto Fujimori Peruko presidente ohia hilda. Keiko alabak eman du albistaren berri X sare sozialean. 1980 hamarkadan izan zen gobernuburu Fujimori. Autokrata izatea, herritarrengan errepresioa ezartzea eta giza eskubideak urratzea egotzi zitzaion. Horrexegatik espetxeratua izan zen, ahalik eta 2023ko abenduan askatu zuten arte. Asteazken gaualdean jaso zen Kamala Harris eta Donald Trumpen arteko lehen debatea. Ameriketako Estatu Batuetako presidente izateko hautagaiek hizketaldi luzea izan zuten ABC Newsen. Trump gezur ugari plazaratzeko gai izan bazen ere, inkesta gehienek Harris jo dute eztabaida honetako irabazle argitzat. Amerikako Estatu Batuetako hauteskunde presidentzialetarako 50 egun eskasera Kamala Harris. It's a good debate. Have fun. Thank you. Aurrez aurre jarri dira Kamala Harris, presidente gai demokrata, eta Donald Trump, hautagai errepublikanoa. Trump urduri agertu omen da debatean, Harrisek lasaiago eutsi dio, eta horrek garaipena eman diola diote adituek. Dena den, biek ala biek eraso pertsonalak erabili dituzte, eta herrialdearen demokraziarentzat arriskua direla leporatu diote elkarri. Inmigrazioaren inguruan hitz egiterakoan bota du Trumpek gezurretako bat. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country. Eta abortuaren inguruan Trumpek adierazi du, demokraten politiken ondorioz, emakumeek 9 hilabeteko daudela abortatzen dutela eta jaio berriak esekutatzen direla. Debatearen moderatzaileek hori bai, berehala hartu dute hitza, baieztapenak gezurtatzeko. Bien bitartean Taylor Swiftek Kamala Harrisen alde egingo du azaroaren 5 hauteskunde presidentzialetan. Eta kulturan, zinemarloan, gomendi ugarirekin datorkigu gure kolaboratzaile Alain Rekondo. Aurrera, Alain. Kaixo. Bueno, denboraldiko bigarrengo saio hontan, azkeneko astetan egon diran bai zinema munduan, bai telesail munduan, bi festival desberdin repasatuko ditugu, bertan sarituak izan diren lanak eta horiekin batea gomendio desberdinak. Lehenengoa eta arrakasta edo fama handina duena, Veneziako film festivala izango zen, denboraldi edo sari denboraldi hontan lehenengo festivala bezala aipatzen dena, eta bere sari banak eta barrean desberdin batzuk edo garrantzitsuenak repasatuko ditugu. Nola ez, film hobenaren saria aipatuko dugu lehenengo kasuan, Urrezko Lehoia bezala banatzen den saria, kasu honetan Pedro Almodóvarren azkeneko filmari banatua izan dena. Kasu honetan The Room Next Door deitzen da filma, lehenengo aldiz Pedro Almodóvarrak ingelesez zuzendutako filma dana, eta La habitación de al lado bezala itzuliko dana gaztelerera. Urte askotan zehar esan da nola Europan Pedro Almodóvar eta bere lanak
nominatuta edo egon diran askotan, baina inoiz ez duela irabazi sari handi bat, eta agian kasu honetan justizia pixkat egiten da bere lanari. Kasu honetan atzerriko antzezlekin egiten du lana, eta pelikula honek kontatzen digu historia bi emakume bikote dianak, eta horietako bat gaixotasun terminal bat duena, eta erabakitzen duena bere bizia azkain egitea, eta horren inguruko borroka, sari banaketan momentuan, Pedro Almodóvarrek eman zuen hitzaldia arrakasta edo reperkusio handia izan du eta benetan ikustekoa. Aldi hongo geha estreinaldira eta gaztemuzko filma dugu. Zilarrezko lehoia zuzendari hobenena Bradley Cooper amerikarrari eman zaio The Brutalist filmarekin. Badirudi festivaleko film handia hau izan dena, reperkusio handia eduki duena, 4 orduko filma eta odisea handi bat kontatzen duna. Irakurri duten kritika guztiak oso ondo jartzen dute filma eta benetan adi egon barko gera estreinura. Kasu honetan Adrien Brody da protagonista eta Hungariatik datorren arkitekto baten historia kontatzen digu eta bere odisea Amerikako herrialdera bidaiatzen duenean bertan lan desberdinak egitera. Adi egongo gea, zuzendari honen 3. filma dena, bere filmografia pixketa errepasatu nahi duena Vox Lux filma izan zen aurreko filma eta bere estreinuko lana The Childhood of a Leader izan zena, El nacimiento de un líder bezala itzulitakoa pixkat nazismoaren inguruan edo dijoan filma eta benetan oso gomendagarria dena. Beraz, The Brutalist honi adi egon barko gera. Bestalde batetik, gidoi hobena Sigoaki brasildarrari banatu zaio, bertan historia real bat kontatzen duna, bertako diktadura, 70ko hamarkadan bizitako diktaduran Brasilen, zelan ezkertiar aldeko politiko bat desagertu egin zena, eta bere semeak idatzitako liburua oinarri bezala film hau ekoiztu dute, eta bi gidoilariak saria irabazi dute, badirudi historia oso interesgarria dena, eta baita ere adi egongo gea. Antzezle lanetan emakumezko antzezlan hobena Nicole Kidmani banatu zaio, Baby Girl filmarengatik, eta gizonezkotan Vincent Lindon frantziko aktoreari, benetan saria ilusio egiten ditena, iruzaite aktore oso handia dana eta inoiz saritua izan, eta adibidez Titane bere aurreko filma, inorrek ikusi gabe duena, benetan aipagarria iruzaiten filma, oso arrisko handia hartzen duena, eta aktore honen Vincent Lindonen lana, benetan ikusgarria dena, bertan gomendio bat. Eta telesail mundura junda, Emmy sariak aurten bi txanda desberdinetan banatuak izan dira, aurreko astean sari teknikoak banatu ziren, eta irailak 15ean sari nagusiak banatuko dira. Baina, sari tekniko horietan, batez ere, vestuario edo imagine aldeko, fotografia aldeko sariak banatu dira, bi irabazle nagusien dira. Alde batetik DPR-en 3. denboraldia, gure aurreko saioan konbendatu genuen telesaia, inorrek ez badio aukera eman, errepikatzen dugu gomendio hori, ze benetan asko merezi duen telesaia da, DPR telesaia 3 denboraldi duena, eta 9 sari irabazi dituena, eta 14 sariekin Shogun telesaia izan da irabazle handia. Sky Show kateak ekoiztutakoa, eta okeraz banago Disney Plusen dagoela eskuragarri, eta Japonen kokatutako telesaia, 17. mendean, eta bertako gatazka feudal desberdineko historia kontatzen digun telesaia. Ordu bateko 10 kapituluko telesaia da, eta batez ere destakatzeko iruditzait bertako ambientazioa, eta zelan telesaia ikusten ari zarela, benetan sentitzen duzu bertako historioa bizitzen ari zarena, eta askotan bai telesail bat edo bai zinea, mundu honek ematen digun aukera hori, historia desberdinak eta inoiz bizi ez ditugun bizitzak bizitzeko modu batera aukera hori, benetan ondo eramaten duna aurrera telesail hau. Beraz, Shogun irabazle nagusia Emmytan, eta inorrek ez badu kontrolatuta, bertan beste gomendio hori. No segi.
Honaino, gaurko gure albistegia. Beti bezala, 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.